Gaur goizean burutu da Erosi Oiartzunen berriaren eskutik kanpainako zozketa. Bertan, berria iragarden artean Garmendi txokolategia izan da sariduna, hau da, 1000 € berrian publizitatean gastatzeko sari irabazi duena, eta Sergio Santamarte izan da 1000 € txekea irabazi duena berria dagun diren Oiartzungo dendetan gastatzeko. Eskerrak eman nahi dizkiegu kanpainako babestu duten Oiartzungo dadari eta Iturri Merkatari Elkarteari.